Kaixo lagunok, gaurko honetan Bizous Dodo izeneko jolasa aurkeztu gura dutzuet. Bizous Dodo jolasa 3 urtetik aurrerako jokalari bat eta animatzaile baten artean jolasteko mai jolasa edo karta jolasa da. Jolasean hasi aurretik kajatik eduki danatara eta jolaserako prestatuko gara. Bizous Dodo jolaserako edukiko duguna da. Kaja baten ja, oia prestatuta, bai? Hemen koltxoitxu bat. Eta ipiniko maixan erdixan. Eta gero dauko alde batetik 2 pertsonai, bai? Neskatiratxo bat eta mutikotxo bat. Alde batetik daukienak begixak itxitxa eta beste alde batetik begixak zabalik. Jolasean hasi aurretik aukeratu beharko dugu ze pertsonaikin jolasten duen. Eta aukeratutako pertsonai hori, kasu honetan neskatila baldin bada, begixak zabalik daukela, koltxoian gainean ipiniko. Karta honen artean hainbat elementuaz. Alde batetik egongo die almohada bat, manta bat eta panpina, gure zehazkako panpintxo honentzako lotaratzeko beharrezko elementuak izango dienak. Eta bestalde egongo die hainbat mimo, kantu, kilima, kontutxo eta bestelako kartak. Eta zein izango da helburua? Kaxan dagoen panpintxo hau lotaratu aurretik lortu biherreko manta, koji eta panpina lortu aurretik, ahal bezain beste, kilima, kontu eta kanta bat dira. Eta nola jolasten da Bizous Dodo jolasera. Karta multzua buruz bera ipiniko maixan erdixan eta umiak banan-banan fanbiko da kartei bueltak emoten. Karta horretan, segun eta ze elementu agertzen da, gauza bat inberko da edo beste bat. Agertzen baldin jaku, zehazkan dauen panpina oheratzeko behar den elementua, bera ipiniko dut, mantakin tapatu, almohada burupeian eta panpina aldamenean. Eta horrek elementu danak lortutakoan bukatuko da jolasa. Baina ojo, ze eguzki kartak beba dauz, eta eguzki kartak horrek agertzen dienean, umiak eguzki beste karta desegin beharko ditu. Ulertzeko honena adibide bat ipintzea izango da. Baina badauko pres gure zehazkako laguntxua gertu da lotarako, ze lotarako behar dituen 3 elementuak eskuratu ditu eta geratuko da jolasa. Orduan, mai gainoni fanbiko garena da erakusten umiak ze karta lortu dituen, eta lortu dagoen karta bakoitzeko animatzaileak karta horren araberako kontu, kilima edo kontutxoak inbarko dut. Hontxe ikusiko dugu ia zer lortu dagoen. Tankera honetako kartak adierazten daue gorputzeko zein lekutan emon beharko dutan animatzaileak umiari musu bat, ikusten duzu esabelian, hemen gerri inguruan eta besape inguruan edo, ukonduan. Luma kartak adieraziko daue kilimak egitea, helduak beraz aurrari edo animatzaileak umiari kilimak inbarko ditu bera gurotzen lekuan. Karta honek adieraziko dau kanturen bat kantetia. Inuiten karta honek adieraziko dau inuiten musua emun behar dela, hau da, animatzaileak umiari sudurrakin ikututa musu eman beharko dutza. Tximeleta karta honek berriz adierazten dau tximeleta musu bat eman beharko dutzala animatzaileak. Hau da, betulakin gerturatu eta betulen arteko musu bat eman. Eta tankera honetako kartek adierazten dau musuak, baina musu pila bat eman beharko dutzala animatzaileak aurrari. Hauxe da Bizous Dodo jolasa, oheratu aurretik momentu goxo bat pasatzeko aukera eskaintzen duzku jolasa. Gaurko bideo hau gustoko eduki baldin baduzue, sakatu atsegin dut botoiari. Eta aurrera etorriko dien mai jolasen bideoen berri eduki gura baldin baduzue, harpidetu gure YouTubeko kanalera edo segiadi gure sare sozialei.